Bueno, izpizkat txilarregen historia edo, bueno, esango genuke bueno, bere oroitza biltzeko. Ez dakit nola esan, baina Donostian ba, injustiziazko egiten dira. Eta historian zehar kareak eta jartzen dianean edo monumentuak ba, ez dira inolaz ere Donostiaren historia egiazkoa adierazten dutenak. Daude negoziante pila bat, daude militarrak, daude denetatik. Denetatik daude idazleak ere bai, izango genuke, euskarakin ikusi behar ez dutenak, eta Donostiakin ikusi behar ez dutenak, eta Txillardegi ba, astu egiten dute. Bueno, badaude arrazoi batzuk oso garbiak. Donostian euskaldunak ez dugu agintzen. Ez dugu agindu behin, eta, bueno, hemen berez ez digute, bueno, arras hartzen usten ere, batzuetan. Eta, bueno, hortaz Txillardegiri ba, ez diote oroitzarik ospatu nahi. Iaz, duela urte bete, hemen jarri genitun Jose Luis Álvarez Enparanzak 1956an idatzitako artikulu bat nun lehoi honen jatorria eta esanaia azaltzen zen. Berak idatzizun bezala jarri genuen euskeraz, eta hor justo parean bizi diren bi persona etorri ziren eta esan ziguten euskeraz zegoela ikusterakoan. Eta zergatik ez dezue japonesez jartzen? Claro, nik esan nien, ez nekin hemen japoniera hizkuntza ofiziala zenik. Hemen hizkuntza ofiziala da, baina gezur galanta da hori. Txillardegik aztertu zuen ondo asko glotopolitika eta glotofagia. Eta alegia, hizkuntza batek bestea jaten du berdintasuna ez dagoenean. Eta hemen asimetria hori berarekin ikusten dugu, zeinak sekulako ekarpena egin dio ez bakarrekan euskerari baizikan eta Donostiko kulturari, hor daukagu antiguari buruzko liburua, edo irlari buruzkoa, edo toponimiaen inguruan egindako lanak, edo fonetikari buruz egindakoak ere, eta ez du inoiz behar bezalako aintzakotzat hartua eta ez du inoiz ere eskuratu behar zuena. Nik uste nun zala jendeak ezagutzen ez zuelako bere ekarpena, baina orain konbentzuta nago alderantziz dela. Berak egindako lana izugarria baita, euskararen aldekoa izateaz gain, euskal kulturaren aldekoa baita, eta hori asimetria honetan ez dute onartu nahi. Txillardegiren izena ez diote jarri liburutegi nagusiari, esaten zuten hortarako funtsezkoa zala araudia moldatzea. Araudia moldatu zen eta frogatu zen teknikariek egindako txostenen arabera Txillardegik bete-betean ematen zula horren izena ematekoa. Hau da, izan zitekela Koldo Mitxelena bezala edo unibertsitatean dauzkagun Ignacio Maria Barriola, Korta Zentroa edo Carlos Santa Mariarena. Eta Txillardegik beraz, haien antzera, haien simetrian, euki zezakela beretokia, eta alase esan zuten teknikariek. Orduan, oposizioko talde guztiek bat eginik, kontrako bozka eman zuten, eta bertan bera geratu zen Donostiko idazleok proposatutako ekin. Horrekari batzu badaude, Donostiako kale izendegian egiten dian lanetan proposatu zen Txillardegi izenan jartzia Antiguan dagoen plaza bateri. Hain zuzen ere, Txillardegi plaza dagoen, oi, barkatu. Gaskuña plaza da. Gaskuña plaza dagoen lekuan. Eta han zegoen, preseski, Txillardegi jauregia, oza, Gaskue jaunarena zan, eta jauregi eder bat zan, residenzia polita bat. Eta egoitza hortan, naizian, hori bota zuten, eta hor nahi genuen, bueno, plaza horren izena, orube hortan horri jarri. Baina Donostiako agintariak esan zuten, baina hori pensatuko du, berari izena jartzen egin gala, bizi zen, Jose Luis bizi zen, eta hori pensatu zen, eta hori ez du izan biharrik, hau bertako leku izen nagusi bada, eta izen horrek ez dauka kulparik gizon honek izen hori hartu dula. Eta ezin da, hori betatu dago ezin da. Izen hori ezin da erabilirekin. Orduan,
kondenatu intzuten eta desagertu arazi, nahi zuten izena bera ere desagertu arazi. Gure asmoa da ez astutzea, ez gera sartuko alako borroka batean, alaka kentzen eta zeak, baina pentsatzen dugu, ez baldin badute onartu nahi bere izena, ez da bere baserri edo jauregi izandako izena, edo ba, hori dela ahaztarazi egin nahi dutelako, eta guk ahaztura horren kontra borrokatzen segituko da.